Jipotika parte, ez da iritsi, ze urteetan. Indautxun bertan nahuela, gurutien eta atzia patixora, ze, da urtia, horretzi, erraza, lotu lehike. Hor, ilzauen, guardazu pareja bat, ero, zauela, taberna baten, eta kilzauen, daren funeralera, gurutien eta atzia. Han zan, tuz, alkortan ero, ez da, nun izan zan. Eta itzi. Da, nik entzuten hau enzaldu bat, zera, nan, introbatzen hau erenan bitxartien, ipini, eta hostien, ara bentanara ikusteko. Zeran, homenaje ditotien, zera, hilakue, gazo hile ero, hilakuen eta erna baten hit, eta gizu. Da, guruztien etaratia, ara. Azken nire ez duzien etara, nire akko jodotan, ara. Eta gote molti ikona, bueno, etxuratik gote nire gurutzu.